lanean. Lan eta lan, gogor lanean gainera. Baina guztiak bat ezin. Han ikusi zuten. Zegoela, gauzei begira, zeruari begira, belarari begira, arbol bati begira, kilker bati begira, lorei begira, ez da xagoakon ikusi eta, frei! Zea gizara, du hemen lanean gogor lanean gainera, eta zu, duari begira, baina zer dau, zelako aurpegia! Frederik entzun eta, baina, ni ere lanean ari naiz, koloreak biltzen ari naiz. Neguko egunak grisak izango dira, eta beharko ditugu koloreak. Beste xauek hori egin dut eta koloreak biltzen!